Bueno, nondi datozen ez dakigu, datak marrauen hori zela esaten da, aitamen batzuk agertzen dizela badakigu udaletxean, 1700 pikuen, ez dakigu zehazmehatz noiz izen zen, debekuak, ez urteteko jantzite egun baten edo bestien. Zehantza, marrauek, atorraz jazte bien edo zein jai egunetan aratuzteak aparte. Abai? Bai. Esan iziten Bai, dirudienez, debekuak imintzeko, ez dakit, nahi, ez dino, ganera debekuen antza dino, ez dakit ze santuen egunien, ez urteteko jantzite. Eta gero arrezkerokorik? Bueno, arrezkerokorik aiterita entzunde dako hona hemen. Hori betidanik inopestaki nondi datorren da zer gure dagoen zan. Barandiaren edino azerrizen hori moten dauela. Ze orain ikusten da marraue, almohada zela daruela haidien arpeize, beha. Arpeize lehen esan eguten, bueno, guk esate baterako txistula ez egurteten dugu antzinako moduan, arpeize estalita, da orduan ez dakizun zein duen barruan.